€80.000 eman zaie irabazi asmorik gabeko 14 entitateri euskara sustatzeko jarduerak egiteko. Urriaren 2 muga eguna da Iruñako antzerki taldez profesionalek beren lanak aurkez ditzaten, hemengo antzerkiaren 22. erakustaldian parte hartzeko. Angel presentziaren gaur Kexati nabil probintzietako meta margolanak erakusketa aurkeztu da Ziudadelako bolborategian. Txibite lehendakariak eskerrak eman dizkio Estasa Zahovitxi oroimenaren eta belaunaldien arteko giza eskubideen transmisioaren alde egin duen lanarengatik. Tuterak elikagaiak alferrik galtzearen aurkako lehenbiziko asteari hasiera emanen dio. Janaria ala zaborra zuk aukeratu kanpainaren aurkezpen ekitaldia jasoko du. Deklaratzera deitu dituzte berriz Eskolae programaren egiletako 2. Gaurko eguneko titular nagusiak aztertuko ditugu oraingo honetan. €80.000 eman zaie irabazi asmorik gabeko 14 entitateri euskara sustatzeko jarduerak egiteko. Entitate onuradunek 2019an abiatu beharko dituzte proiektu horiek. Iruñeko udaleko kultura eta berdintasuneko alorrak apirilean aurkeztutako diru laguntzen deialdia ebatzi du. Irabazi asmorik gabeko entitatek euskara sustatu dezaten. Guztira 14 entitatek aurkeztutako 22 proiekturi eman zaie diru laguntza. Emandako kopuruak €430 eta €16.000 artean daude. Honako hauek izan dira entitate onuradunak. Euskaldunon biltoki, hizkuntza eskubideen behatokia, Dindaia Fundazioa, Euskararen Gizarte Erakundeen Kontseilua, Karrikiri Elkartea, Udako Euskal Unibertsitatea, AEK, Nafarroko Bersozale Elkartea, Goizargi Doluan, diren senitartekoen eta alargunen elkartea, Nafarroko Kazetarien Elkartea, Nafarroko Retina Elkartea, Sortzen Ikas Batuaz, Osasuna Fundazioa eta Jaso Fundazioa. Diruz lagundutako proiektuek deialdiaren oinarrirekin bat, euskararen normalizazioa sustatzea dute xede eta eginak egon behar dute 2018ko azaroaren 1-tik 2019ko urriaren 31 bitarteko aldian eta nagusiki Iruñako udalbarrutian. Horrez gain, herritarrei zuzendutako jarduera irekiak izan behar dute. Udalak deialdi honetan 8,4 handitu du laguntzen zenbatekoa. Hori guztira, €80.000 delarik. Proiektu bakoitza jaso duen diru laguntzaren zenbateko aldakorra da esleipen prozesuan lortutako balorazioaren arabera. Hartara, 80 eta 100 puntu bitarte eskuratu duten proiektuek onetsitako aurrekontuaren 45% jaso dute. Hala gertatuta Dindaiak, Osasuna Fundazioak eta Nafarroko Bersozale Elkarteak aurkeztutako proiektuekin, eta AEKak aurkeztutako batekin erabilera esparruak. Bestalde 45 eta 64,89 puntu bitarte eskuratu duten proiektuek onetsitako aurrekontuaren 35% jaso dute. Hala gertatu da Nafarroko Prentsa Elkarteak, Nafarroko Retina Elkarteak, Behatokiak, Udako Euskal Unibertsitateak, AEKak, Maleta Ibiltaria eta Kontseiluak aurkeztutako proiektuekin. Gainerako 75 eta 79,89 punturen balorazioa lortuta aurrekontuaren 45%ko laguntza jaso dute. Urriaren 2 muga eguna da Iruñeko antzerki talde ez profesionalek beren lanak aurkez ditzaten, hemengo antzerkiaren 22. erakustaldian parte hartzeko. Udalak hasiera eman dio Iruñako antzerki talde ez profesionalei zuzenduta dagoen hemengo antzerkiaren 22. erakustaldirako deialdiari. Urriaren 2 arte, asteazkenarekin taldek beren proposamenak aurkezten aldituzte antzerki ekoizpen zerrenda bat osadadin eta hoiek hemengo antzerkiaren 22. erakustaldian antzesten alko dira. Urrian eta azaroan Iturrama, Mendillorri eta Sanduzelaieko Zibiboxetan.
Eskabideak udaleko erregistroetan aurkezten aldira edo indarreko legeek jasotako beste edo zeinetan. Deialdi honen bidez udalak helburu hauek bete nahi ditu, tokiko sormen eszenikoan aritzen diren talde ez profesionalen antzerki ekoizpena sustatzea. Taldeak eta hoien ekoizpenak ezagutaraztea. Hautatutako lanak erakusteko udalguneak eskaintzea eta taldei profesionalizatzorako bidea erraistea. Gainera, hautatutako antzeslanak Iruñeko udalak herritar entitateen eskura jarri duen talde artistiko ez profesionalen katalogoan sartuko dira. Halako moduan, non entitatek antzeslanak beren jai eta gizarte programazioetarako eskatu ahalko dituzten. Deialdi honetan parte hartzeko taldek baldintza hauek bete behar dituzte. Legearekin bat eraturik egotea eskaera aurkezten duten datan. Profesionalizatuta ez egotea, taldearen egoitza soziala naiz zerga egoitza Iruñan edukitzea. Halaber, eguneratuak izan behar dituzte, zergei naiz gizarte segurantzari buruzko bete beharrak, bai eta erantzunkizun zibileko aseguru poliza ere eduki. Talde berberak hemengo antzerki erakustaldiaren aurreko ediziotan estrenatu edo aurkeztu izan diren antzerki ekoizpenak ez dira hautatuko. Antzeslanak gaztelaniaz zein euskaraz egiten halko dira eta antzesteko Iturrama, Mendillorri eta Sanduzelaieko zibiboxetan dauden eszena ekipamenduak izanen dituzte erabilgarri. Muntaketa horiek artistikoak izan behar dute, elkarbizitza, askatasuna eta sormena sustatu behar dituzte. Iruñako herritar guztiei irekita egon behar dute eta ezin dira egon udalaren beste finantzak eta programen barruan. Iruñeko udalak bi diru zenbateko zehaztuko ditu, bata ekoizpenerako eta bestea antzezpenerako. Ekoizpenerako gehieneko aurrekontua 1.200 eurokoa izanen da eta hori zehazteko eszeneratzea hartuko da aintzat. Argiztapena, jantziak, eszenografia. Antzesteko gehieneko aurrekontua 800 eurokoa izanen da eta hauek hartuko dira aintzat. Parte hartzen duten antzeslenen kopurua, antzeslanaren interesa eta kalitatea. Udalak hartuko du bere gain erakustaldian emankizuna ematetik eratorritako egile eskubideen ordainketa horrelakori balego. Aurkeztutako eskabidek deialdiaren oinarrietan ezarritako betekizunak betetzen dituztela egiaztatu ondoren, hemengo antzerkiaren 22. erakustaldiaren programazioan parte hartuko duten lanak hautatuko dira. Balorazio irizpide gisa hartutan lanen interesa, sormen gaitasuna eta bideragarritasuna. Erakustaldia egin ondotik zehaztuko da lanaren ekoizpenari eta antzezpenari esleitutako diru kopurua. Angel Presentzioren gaur kexati nabil probintzietako meta margolanak erakusketa aurkeztu da Ziudadelako bolborategian. Angel Presentzio artista iruindarraren gaur kexati nabil probintzietako metapintura inauguratu dute Iruñeko Ziudadelako bolborategian. Arte mundura hurbiltzerakoan artistaren bizipen personalak eta ikuspegi inkonformistak ematen dio ikuspegi bitxi hori erakusketari. Erakusketa bisitatu daiteke azaroaren 10 bitarte. Artista aurkeztu izan den ekitaldietara eta jasotako emaitzen porrotaren inguruan bere erreakzioetan oinarritzen da erakusketa hau. Maiz artistaren arte baloreak ez dute bat egin aurkeztu den beka deialdietara eta pintura lehiaketaren oinarriekin. Angel Presentzioaren iritziz oinarrizkoak eta funtseskoak dira lanaren exekuzio prozesuak, ikasketak, kuadroak berak eramaten zaitun bidetatik jarraitzea aldiz, lehiaketaren oinarriak eta bekak gehienetan ez dituzte ezaugarri horiek baloratzen. Hortik erakusketa honen protesta ikuspegia. Izen berak dion bezala gaur kexati nabil. Erakusketa publikoari zuzentzen zaio, ez epailari ez bekak ematen dituztenei. Zuzenean publikora iritsi nahi du artistak erakusketa honekin. Erakusketa inaugurazioan egonda kultura eta berdintasun alorreko zuzendaria Jorge Urdanoz eta Angel Presentzio artista bera. Erakusketa zabali dago asteartetik ostiralera 6:30 bedezitara, larunbatetan 12tik ordubitara, eta igande eta jaiegunetan 12tik ordubitara. Angel Presentzio artista Iruñan jaio zen 1969an, arte ederretan lizentziatua Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan.
Ikasten jarraitu zuen Jerez de la Fronteran, laugarren nazioarteko pintura eta eskultura ikastaroan. Segovian, Quintanar Jauregiko margo ikastaroan, Londresen Wimbledon eskolan eta Iruñan arte eta lanbide eskolan. Bigarren aldia da Angel Presentziok erakusketa jartzen duela Iruñan. Duela 8 urte eguneroko elementuen gaineko erakusketa jarri zuen, osasuna, entzierroak, udazkena eta paisai urbanoen gaiak jorratuz. Zizurreko Ormolu galerian eta Tuterako Kalon galerian edo Madrileko Amador de los Riosen ere erakutsi izan ditu bere kuadroak. Txibite lehendakariak eskerrak eman dizkio Stasa Zaiobitxi oroimenaren eta belaunaldien arteko giza eskubideen transmisioaren alde egin duen lanarengatik. Nafarroko gobernuak ekitaldi instituzionala egin du Tuteran, bakearen nazioarteko eguna dela eta. Bertan, Stasa Zaiobitxek eginiko lana aintzat etsi du bakearen aldeko konpromisoarengatik eta aktivismoarengatik. Belgradeko beltzezko emakumeak erakundearen sortzaileetakoa eta koordinatzailea izateagatik. Gerraren, militarismoaren, gorrotoaren, bazterketaren eta indarkeriaren aurkako indarkeriari gabeko protestak bultzatzeagatik eta hezkuntza arloan emakumeekin erlazionaturiko giza eskubidei buruzko eginiko lanarengatik. Saritua Maria Concepción Martín Sánchezek Madrilgo beltzezko emakumeak erakundearen sortzaileetako batek aurkeztu du. Ekitaldia Kastel Ruiz Jauregian eginda eta bertan egon dira Javier Remírez gobernuko lehenbiziko lehendakari ordea, Alejandro Tokero Tuterako alkatea, Eduardo Santos migrazio politiketako eta justiziako kontseilaria, Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilaria eta Iziar Gomez landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilaria. Bere esku hartzean Maria Txibitek eskertu egin du bertze zer baino lehen sarituak eta Jugoslaviako gerraren biktima izaniko emakumez osaturiko bere erakundeak oroimenaren eta belaunaldien arteko giza eskubideen transmisioaren alde egiten duten lana. Guztiak aipatzean erresistenteak direla esan du eta beraien presentzia gerraren aurkako eta bakearen aldeko simbolo unibertsala izateaz gain oroimenaren simboloa ere badela gehitu du. Horrela gogorarazi duenez, Stasak ez zuen amore eman inpotentziaren eta ezerk konponbiderik ez zuela zirudien sensazioaren aurrean. Lanean jarraitzen du egunero egiaren eta justiziaren eskutik baino egin ezin daiteken adiskidetzearen bidez zaila erakusteko. Omenaldi honen bitartez adierazi du Nafarroko herritarrek funtsean eta forman eredugarria den lana aintzatestea gain bakearen alde lan egiten duten eragilekin harremanak berriak ezartzeko asmoare badute. Izan ere sarituriko personei dagokionez, lehendakariek adierazi duenez guztiek badute ezaugarri komun bat. Bakoitza berez erresistentziaren, memoriaren eta erabakigarritasunaren kontakizuna islatu nahiko genuken eredua indartsua izatea alegia. Hori dela eta amaitzeko esan duenez, Nafarroko gobernua bakearen bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiaren bitartez, giza eskubideen edozein urraketa salatzera eta indarkeriaren erabilerari zilegitasuna kentzera zuzenduriko zeharkako zenbait ekintzatan ari da lanean. Egitaldiari hasiera emateko Iñaki Jarautak zuzenduriko Tuterako Fernando Rematxa abesbatzak Nafarroko erreserkia abestu du. Abesbatza behin baino gehiagotan jardun da ekitaldian. Ondoren Alejandro Tokero Tuterako alkateak hartu du hitza eta amaitzeko Martín Sánchez Madrilgo beltzezko emakumeak erakundearen sortzailetako batek. 1953an Montenegron jaiotako Stasa Zaiobitx aktivista feminista bakezalea eta LGTBI mugimenduko kidea 1981an Jugoslaviako gerraren hasieran sorturiko Belgradeko beltzezko emakumeak erakundearen sortzailetakoa eta koordinatzailea da. Belgraden Jugoslavia ohiak jasan zuen gerran 1981tik 1987 astero gerraren Serbiako erregimenaren politikaren nazionalismoaren, militarismoaren eta gorroto bazterketa eta indarkeria mota guztien aurka, indarkeriari gabeko protesta gisa antolatu ziren beltzezko emakumeen
vigilia isilen buruetako bat izan zen. Emakumeekin erlazionaturiko giza eskubidei buruzko hezkuntza arloko jarduera ugari antolatu ditu. Emakumeen bake politikak, etnien eta kulturen arteko elkartasun politikak, emakumeak eta boterea, emakumeak eta antimilitarismoa. Saiakera asko idatzi ditu artikuluak toki, lurralde eta nazioarte mailako komunikabidetan, aldizkarietan eta mota guztietako argitalpenetan. Twitterak elikagaiak alferrik galtzearen aurkako lehenengo asteari hasiera emanen dio, Janaria ala zaborra, zuk aukeratu, kanpainaren aurkezpen ekitaldia jasoko du. Nafarroko gobernua Janaria ala zaborra, zuk aukeratu izena daraman elikagaiak alferrik galtzeari buruzko kanpaina bultzatu du. Herritarrak kontzientziatzeko, prebentziorako eta horrelako hondakinak murrizteko. Itziar Gomez landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilariak aurkeztu du kanpaina Twitteran. Horrekin hasiko da irailaren 21-etik 29 foru komunitatean eginen den elikagaiak alferrik galtzearen aurkako lehenbiziko astea. Kalkulatzen denez, Nafarroan persona bakoitzak 75 kilo elikagai galtzen du alferrik urtean etxeetan bakarrik. Horren zergatien artean erosketa behar bezala ez planifikatzea, modu desegokian biltegiratzea eta konsumitzea edo prestaturiko anoak handiegiak izatea daude. Twitteran egin den aurkezpen ekitaldian, food truck bat egonda Keiles pasealekuan bertatik elikadura soberakinekin, hau da, egoera onean egon arren, konsumitu behar ez ziren elikagaiekin eginiko pintxoak banatu dira inguruan zegoen jendearen artean. Baztertu aurretik elikagaiek dituzten aukerei buruz kontzientziatzeko ekintza izan da. Horrez gain, kamioietik kanpainaren bideoa emanda eta horrekin batera elikagaiak alferrik galtzea murrizteko 5 aholku biltzen dituen kartel bat erakutsi da. Asteko menua planifikatzea, erosketa arduratsu egitea, denboraldiko produktuak erostea, elikagaiak behar bezala konserbatzea eta soberan daukaguna sormenarekin erabiltzen ikastea. Elikagaiak alferrik galtzearen aurkako food truck Iruña eta Alsasura ere joanen dira aste honetan. Kanpaina gune publikoetan, komunikabidetan eta sare sozialetan zabalduko da, kaleko ekintzen, kartelen eta ikus-entzunezko materialen bitartez. Goiburua ez bota hondakina, atera etekina, jo no etxo, jo aprobecho da eta testu hau darama. Alferri galtzen diren elikagaien 42% etxeetan galtzen dira. Kalkulatzen denez, Nafarroan persona bakoitzak 75 kilo elikagai galtzen du alferrik urtean bere etxean. Janaria ala zaborra, zuk aukeratu. Ekintza horrez gain elikagaiak alferrik galtzearen aurkako asteak bertze ekimen batzuk ere barne hartzen ditu. Hoietan, Intia sozietate publikoak, elikagaien bankuak edo hondakinen mankomunitatek hartu dute parte. Kanpaina instituzional horretan, Nafarroko gobernuaren prebentziorako eta ekonomia zirkulararen sustapenerako bulegoak, hondakinen partzuergoak eta Nafarroko gobernuaren sozietate publikoak hartzen dute parte. Planaren jarraibidea jarraituz hondakinen prebentziorako bulegoak elikagaiak alferrik galtzeari buruzko mahaia jarri zuen martxan. Bertan elikagai kateko sektoren ordezkariak daude, ekoizlea, konsumitzaileak, ostalaritza, administrazioa eta gizarte erakundeak. Eta elikagaiak Nafarroan alferrik galtzeari buruzko agenda izanen denara diseinuan ari dira lanean. Bertatik sortu zen elikagaiak alferrik galtzearen aurkako lehenbiziko astea. Deklaratzera deitu dituzte berriz Eskolae programaren egiletako 2. Deklaratzera deitu dituzte berriz Eskolae programaren egiletako 2. Programaren aurkako familia talde baten abokatuak egin du eskakizuna. Urriaren 9 joan beharko dute Nafarroko auzitegi nagusira. 2 egun geroago jasoko Nafarroko gobernuak UNESCOren saria. Eskolae hezkidetza programa erredaktu zuten Carmen Ruiz Repullo eta Miguel Ángel Arconada deklaratzera deitu ditu Nafarroko auzitegi nagusiak. Urriaren 9 deklaratu beharko duten. Eskolae programaren inguruan mintzatu da Parlamentuan Carlos Jiménez hezkuntza kontseilaria. Gobernuak ikastetxe guztietara zabalduko du programa.
Aditzera eman duenez, Maria Txibite presidentea jasoko du Hezkuntza, Zientzia eta Kulturako Nazio Batuen Erakundearen UNESCOren nesken eta emakumeen hezkuntzarako nazioarteko saria Parisen. Sustatzaileek deklaratu eta 2 egunera. Goizean tarteka lainotsu, erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Arratsaldean B laino batzuk ere agertuko dira eta hodeitsuago egongo da. Hego haizea ibiliko da. Temperatura maxima gutxi edo nahiko igoko dira. Asteartean zerua tarteka lainotsu egongo da, batez ere arratsaldetik aintzinera. Goizean goiz hego haizea ibiliko da. Arratsalde gau partean iparraldetik joko du. Temperatura minima gutxi edo nahiko igoko dira, aldaketa handirik ez maximoetan. €80.000 eman zaie irabazi asmorik gabeko 14 entitateri euskara sustatzeko jarduerak egiteko. Urriaren 2 muga eguna da Iruñako antzerki taldez profesionalek beren lanak aurkez ditzaten, hemengo antzerkiaren 22. erakustaldian parte hartzeko. Angel presentziaren gaur Kexati nabil probintzietako meta margolanak erakusketa aurkeztu da Ziudadelako bolborategian. Txibite lehendakariak eskerrak eman dizkio Estasa Zahovitxi oroimenaren eta belaunaldien arteko giza eskubideen transmisioaren alde egin duen lanarengatik. Tuterak elikagaiak alferrik galtzearen aurkako lehenbiziko asteari hasiera emanen dio. Janaria ala zaborra zuk aukeratu kanpainaren aurkezpen ekitaldia jasoko du. Deklaratzera deitu dituzte berriz Eskolae programaren egiletako 2,